Kaixo, teknikoki nolabait kamera ni ikusten ari da. Lenteak niregan islatzen den argia jasotzen du. Bildu eta pixel edo elementu fotosentikorrez osatutako sentsore batera bideratzen du. Txip horrek seinale elektriko bihurtzen du irudia. Gutxi gorabehera begiak egiten duena, baina kasu honetan informazio hori ez doa garunera. Memoria txartel batean grabatzen da. Hortaz, esan daiteke artifizialki ari zaretela ni ikusten. Aipatu dudan prozesu hori, edo hobeto esan da prozesu horren emaitza. Irudiak dira gaurko saioaren abiapuntua. Ikusmen artifiziala izango dugu hizpide, nola funtzionatzen duen, eta batez ere, zeintzuk diren teknologia horren aplikazioak. Gailu bat irudiak hartzeko, kamera edo horrelako gailu bat. Eta gero dago, bigarren gailua oso garrantzitsua da, eta hori da, interpretatzeko gailua. Gure kasuan, burmuina. Eta begietara begiratuz, gaixotasun neurodegeneratiboak diagnostikatu eta garaiz antzeman nahi dituen proiektu bat ere ezagutuko dugu. Erretinari ateratako irudiak dituzte abiapuntu. Saio ikusgarria gaurkoa ongi etorri Teknopolisera. Objektiboak, kamerak, telefono mugikorrak, ordenagailuak, guztiek mundua ikusteko modu propioa dute. Ikusmen artifiziala eguneroko jardueran txertatua dugun seinale. Ikertzaileek teknologia horri erabilgarritasuna ematen jakin dute. Ia eremu guztietara zabaldu da, eta lan eta laguntza tresna garrantzitsua izan daiteke. Horren adibide bat, Ignacio Arganda ingeniari informatikoaren lana da. Aditua eta aritua da, eta ikusmen artifizialean aurrerapenez eta mugez galdetu nahi diogu. Bueno, Nacho, lehenengo galdera erraza da. Zer da ikusmen artifiziala? Ba, ikusmen artifiziala oso disiplina arteko esparru zientifikoa da, nire esparrua. Eta zertarako erabiltzen da. Bueno, hor helburua da, ordenagailuak, irudiak, edo zein irudi digital mota, nolabait prozesatzeko, aurkezteko eta ulertzeko gai izatea. Eta horretarako zer erabiltzen dugu? Hainbat metodo, estatistika, fisika, geometria, eta noski informatika eta adimen artifizialako metodoak. Alegia, ez dela bakarrik begiratzea eta ikustea. Pixka bat guri gertatzen zaigun, gizakioi gertatzen zaigun bezala, begia eta burmuina behar dugu ikusteko, ez da? Hemen ere berdin? Bai, esango nuke baietz, gainera osagaiak berdinak dira. Badukagu gailu bat irudiak hartzeko. Gure kasuan da begiak. Ikusmen artifizialean? Edo zein normalean kamera edo horrelako gailu bat. Eta gero dago, bigarren gailua oso garrantzitsua da, eta hori da, interpretatzeko gailua. Gure kasuan, burmuina. Eta ikusmen artifizialean, normalean, ordenagailu mota bat. Eta gero sarrerak berdina dira, eta dira interpretazioak. Interpretazio sorta bat, gure inguruan gertatzen den jakiteko edo laguntzeko. Hori da, adimen artifiziala eta ikusmen artifiziala lotuta daudela esan daiteke? Bai, hasteko esan behar dut, ez dela betidanik horrela izan, baina orain bai, noski baietz. Baina, egia zen, ikusmen artifiziala jaio zen, justo 60. hamarkatan, amaieran, adimen artifizialarekin jolasten ari ziren unibertsitateetan, lehenak, eta egia zen oso divertigarria da, zen eta pentsatu zuten oso arazo erraza zela. Eta igual, udako proiektu batekin, konponduko. Eta begira, oraingoz, eta zenbat urtetan oraino iritsi garen, ez da? Gure saioan, Teknopolisen,
zenbat adibide edo zenbat aplikazio ez ote ditugun erakutsiko. Adibide batzuk jarriko ditugu. Ibilgailu autonomoa, plastikoak bereiztea, arrainak bereiztea tamainaz eta espeziez. Ia edozertarako balio du, ezta? Bai, gainera, ez bakarrik kasu igual ezagunetan, nire kasuan, irudi mikroskopioekin edo biomedikoekin ere, normalean erabiltzen dut, eta ospitaletan hartzen ditugun irudiak, prozesatu dizakegu horrela, eta diagnosiak hobetuko. Hori da zure lan esparrua. Ikusmen artifiziala zuk irudi medikoan aplikatzen duzu. Zuen departamentoan zertan zabiltzate orain? Ze proiektu dituzue esku artean? Orain egia zen badaukat hainbat proiektu desberdin eta jende pila batekin. Adibidez, Bikontek zentro teknologikoan badauzkat bi doktoretza ikasle, ikusmena artifiziala erabiliz, adibidez, kotxe autonomoan prozesua errasteko, edo hegazkin batean adibidez gauzak ezagutzeko, automatikoki detetatzeko, maletak edo gaizki dauden jarrita gauza batzuk, eta bar. Eta gero ere, beste proiektu bat aipatzeko, Asti ikerketa zentruan, badaukat beste ikasle bat, ikusmen artifiziala erabiliz, atunero batean, atunak eta beste arrain mota batzuk automatikoki, zintan, detektatzeko eta banatzeko. Garrantzitsua da gero, prozesuan errasteko eta gauzak automatikoki egiteko. Lau 4.0 industriak jauzi kualitatiboa eman du adimen artifizialari esker, eta erabiltzen dituen ikusmen artifizialeko aplikazioak asko dira. Garrantzitsuenak ikuskapen optikoarekin lotuta daude. Elikaduraren sektorean, ezarritako estandarrak betetzen ez dituzten produktuak, ala elikagaiak nola ontziak, ezagutzen laguntzen du ikuskapen optikoak. Elementuak astunak bereizten ditu, eta horrela, ekoizpen katetik kanpora ateratzen dira. Makina erremintaren sektorean, ikusmen artifizialak bereizmen handiko irudiak tratatzen laguntzen du. Eta ekoizpen prozesuan gertatzen diren akats guztiak identifikatzen ditu, baita bertan sar daitezken elementu arrotzak ere. Beste erabilera bat, osotasun bat osatzen duten pieza multzoak neurtzea da. Ikusmen artifizialaren bidez, osagairik falta ez dela eta guztiak beren lekuan eta posizio egokian daudela egiazta daiteke. Robotika industrialak ere aurrera pauso handia eman du ikusmen artifizialari esker. Ikusmen artifizialak mekanizazio eta paletizazio lanak errazten ditu. Eta segurtasuna hobetzen du, esate baterako, pertsona bat gertuegi badago makina geldituz. Ikusmen artifizialaren erabilera normalizatuenetako bat aurpegiaren ikuskapena da. Aplikazio jakin baten erabiltzailea identifikatzea, leku baterako sarbideak kontrolatzea, arrotzak sarrez daitezen, edo segurtasun sistema gisa erabiltzea dira, aurpegiaren ikuskapenaren erabileretako batzuk. Baina erabilera horrek zalantzak eta kezkak eragiten ditu, pertsonen pribatutasuna inbaditzen baitu. Errealitate areagotua, osasun arreta, ikerketa medikoa eta datuen irakurketa eta prozesamendua dira, ikusmen artifizialaren beste aplikazio batzuk.
ikusmen artifiziala adimen artifizialetik bereizi ezin den bezala hor, entrenamenduaren kontzeptu ere badago, ez da? Hobeto ikusteko prestatu da, entrenatu daiteke, aipatu dugun sistema edo multzo hori. Esan behar dugu orain adimen artifizialaren momentuan gaudela, ez da? Boomean, esango dugu, ez da? Bueno, gu hemen justo gradu berri bat atera dugu, bakarrik adimen artifizialaren arloan, eta bereziki sistema modernuek abantaila hartzen dute datu kopuruarengatik. Datu pila batekin. Kantitatea. Orduan, emaitzak oso onak ateratzen dira. Eta ikusmen artifizialean ere berdin. Eta ikusmen artifizialean berdin gertatzen da. Irudi asko. Bai, gainera, ze gertatzen da, bueno, lehenago aipatu degula, ez? Guk begiekin ikusten dugu, bueno, burmuinarekin ere bai. Baina, gure ikusmena, bueno, espektro bizualean oso zati gutxi esan dezagun. Bai, argi eremu ikusgarrian. Bai, orduan, claro, beste sentsore batzuekin, igual, hori hobetu dezakegu. Eta, zuk esan dezun bezala, igual, hobeto ikusiko dugu etorkizunean, ikusmenari artifizialari esker, bai. Aurrera begira, zer espero behar dugu ikusmen artifizialaren teknologiatik, zer etorriko da edo etor daiteke? Oso galdera zaila da hori. Nik uste horretarako begiratu behar dugu negozioa eta diruan non dagoen, ezta? Eta oraintxe bertan, interesa adibidez, non dagoen, mugikorretan. Denok dauzkagu horrelako gailu bat, baina hemen behintzat kamera bat edo gehiago beti badauzkagu. Eta hor izango dugu ikusmen artifiziala. Hor sartzen da, bueno, ja badaukagu hemen, aplikazio pila bat. Eta, bueno, batzuk oso simpleak, igual gure irudiak hobetzeko, eta beste batzuk konplejagoak. Eta non dago ere interesa edo dirua? Kotxen industrian adibidez ikusten da, eta horregatik dirua sartzen da, ikerketa gehiago egiten da, eta hor gero eta gehiago gauza berriak ikusten. Aurrerapenak urratsak hortik datoz. Edatki Nacho, eskerrik asko begiak zabaltzeagatik. Zorregatik, placer bat. ...2019ko apirilaren 10ean zulo beltz baten irudia lortu zen lehen aldiz. Hemen 97 galaxiaren bihotzean dagoena, lurretik 55 milioi argi urtera. Zulo beltza ikusteko erabili zen begia, teleskopioa alegia, Event Horizon Teleskop da. Lurreko hainbat lekutan kokatutako 8 teleskopioren kombinazioarekin osatuta dago. Horietako bat da hau, Sierra Nevadan dagoena. Argazkiak 5 egunez hartu zituzten, baina guztiak batu eta aztertzeko 2 urte behar izan zituzten. Teleskopioek horrelakoak ikusten laguntzen digute, gizakiok begi hutsez ikusi ezin ditugunak. Hurbilago etorrita 680 argi urtera, espazioko begia edo Helix nebulosa hauteman ahal izan da. Eguzkiaren antzeko izar batek osatutako nebulosa planetario bat da, eta izarra bere bizitzaren azken fasean dago. Ikusi orain irudi hau, oso antzekoa ezta? Bada, kontuz, giza begia delako. Bere egilea Suren Manbelian da, Armeniako argazkilari bat. Bere bilduman begiei oso gertutik ateratako argazkilan handia du. Hain gertutik ikusita, oso bestelakoak dirudite begiek. Eta begi ez ari garela kasu bitxi honen berri izan dugu sarean. 23 urteko gazte bat da, eta begi ninien dilatazioa kontrolatzeko gai da. Dilatazio horrek argi gehiago edo gutxiago hartzeko aukera ematen digu. Hobeto ikusteko, baina beti nahi gabe egiten dugu. Hortaz, aurkikuntza honek orain arte ezagutzen zena desafiatzen du, bere ikertzaileak Twitter kontuan azaltzen duenez.
Gure begiak kamera digital bat balira, 576 megapixeleko baten parekoak lirateke. Batez beste, 17 aldiz kliskatzen dugu minutuko. Hau da, egunean 14.000 aldiz gutxi gora bera. Eta 5,2 milioi aldiz urtean. Erretinan konoak eta makilak deituriko zelulak daude besteak beste. 125 milioi makila inguru ditugu begi bakoitzean, eta horiei esker formak ikusten ditugu. Koloreak bereizteko berriz, 7 milioi kono ditugu. Guztira, 10 milioi kolore bereiz ditzakegu. Baina noski, gero, garunaren esku dago behar bezala interpretatzea. Kaixo Domingo, egunon. Pasa hemendik. Vale, Domingo. Domingo, hurbildu maira, hurbildu aulkiarekin. Jarri hemen okotxa eta kopeta hemen goian. Oso ondo, primeran. Orain, makinaren barruan gurutze bat ikusiko duzu. Gurutze horren erdira begiratu behar duzu, bai? Esta makina ez da OCT. Makina hau OCT bat da, koherentzia optikoko tomografia egiteko. Bere bidez, begi ninian zehar erretina osoa laser batekin eskaneatzen dugu, eta lodiera kuantifikatzen digu. De la misma. Teknika hori aspaldidanik erabiltzen da oftalmologian. Duela urte batzuk hasi da neurologian sartzen, ikerketaren eremuan, neuroendekapenezko gaixotasunak aztertzeko, hala nola Domingok pairatzen duena, Parkinsona. Bigarren gaixotasun neuroendekapenezko ohikoena da, eta 75 urtetik aurrera biztanleen 2% pairatzen du. Kopuru hori handitu egiten da adinean aurrera egin ahala, eta 85 urtetik aurrera 105% du. Euskadin, Parkinsona duten 6.500 pertsona daudela kalkulatzen da. Guk ikusmen sistema, ikusmena eta erretina aztertzen ditugu. Arraroa dirudi neurologo batzuek erretina aztertzea gaixotasun neurologiko batean, baina erretina nerbio sistemaren parte da. Neuronaz osatua dago eta garunarekin lotzen da, nerbio optiko izeneko kordoi baten bidez. Azken finean, garuna da. Garunaren leioa dela esaten da. Begi globoa gardena da eta erabiltzen ditugun irudi teknika horien bidez, begi ninian zehar iristen gara erretinara. Eta zuzenean ikusten dugu burmuineko leio baten gisara. Horregatik, erretina aztertuz, burmuinean gertatzen diren aldaketak uler ditzakegu eta markatzaile goiztiar horiek identifikatu ditzakegu gaixoen jarraipena egiteko. Neuroendekapenezko gaixotasunak aztertzeko eremu nagusia burmuina da, neuronei eragiten baitiete. Parkinsonaren kasuan zelulen heriotza bizkortzen da eta nerbio eunean endekatzea gertatzen da. Ikerketa honek ordea erretinan jartzen du arreta. Hori da Biocrucesek eta Mondragon Unibertsitateko Goi Eskola Politeknikoak lantzen duten ikerketaren abiapuntua. Duela urte eta erdiera segitzen proiektu honekin martxan, eta guk egiten duguna da, zati ingeniari hori nolabait bultzatu, ez? Proiektuen helburua da, OCT-ko irudietatik, Parkinsoneko gaixotasuna diagnostikatzeko kapazitatea eukitzea, ez? Nahi duguna baita ere da, gaixotasunaren pronostikoa automatikoki egingo duten modeloak ere sortzea. Bai, hau da, hemendik eta 3 urtera edo 4 urtera gaixo bat nola egongo den, aurretiaz jakitea. Badakigu, OCT-ko irudiek daukatela potentzial oso handia. Nahi dugu hauren neurtu, ikusteko ia garen kapazak, jakiteko ia gaixotasuna nola dabien garatzen pertsona batengan bakarrik ikusita irudi bat. Eta, azkenengo helburua erresonantzia magnetikoko irudiekin lotura hori egitea. Egin badugu informazio berdina, OCT-ko irudi bat aterata, tardatzen duguna minutu bat, esango zen aurrerakuntza oso handia Parkinsonaren munduan. Erresonantzia magnetikoa eta antzerako teknikak martxan jartzea konplexuagoak dira oroar. Gainera, bi teknika horiekin ateratako erretinako irudiak alderatuz gero aldea ikus dezakegu. Erresonantzia magnetikoaren emaitzak eskuinean eta OCT-renak ezkerrean. Hemen erresoluzioa milimetro erdikoa da, eta erretinan aldiz gertatzen da,
pixat kontrakoa. Azkenean, hemen daukagun erresoluzioa dela mikrometrotakoa. Azkenean, hemen bi geruzen arteko distantzia minimoa 4 edo 5 mikrometrotakoa da. Azkenean, 100 aldiz baino erresoluzio hobeagoa daukago erretinan. Azkenean, neur ditzakegun gauzak edo aldaketak milimetrotakoak izan behar dira eta hortik bera jutea oso zaila dela. Azken 6 urte hauetan, pertsona talde bat jarraitzen ari dira. Taldean, Parkinsona duten pertsonak eta ez dutenak daude, kontrolak alegia. Bata bestearen atzetik hainbat OCT eginez, erretinan gertatzen diren aldaketen dinamika eta Parkinsonaren berariazko aldaketa ereduak identifikatzen saiatzen ari dira. Ikusi dugu erretinaren zenbait geruza atrofiatu egiten direla gaixotasunak aurrera egina ahala. Proba hau gaixotasuna duten pazienteei eta gaixotasuna ez dutenei egiten diegu. Gero geruzen lodiera denboran zehar aztertzen dugu eta alderatu egiten dugu. Erretina mehetu izana gaixotasunaren diagnostikoari aurrea hartzeko erabiltzea da helburua, sintomak agertu baino lehen. Orain, makina erretina hainbat geruzatan ebakitzen ari da. Eta hemen ikusten dugu nola aldatzen den erretinaren profila. Irudiak lortu ondoren, Mondragon Unibertsitateko bioingeniariek geruzak segmentatzen dituzte hauen lodiera neurtu ahal izateko, eta eremu bakoitzeko batez besteko lodieren datuak lortzeko. Ondoren, erretinaren bilakaeraren joerak edo ereduak atera daitezke, adina eta generoa kontuan hartuta. Ikusten da, 40-50 urtera arte, nolabait erretina ez dela asko aldatzen, baina hortik aurrera badagoela lodieran gainbehera bat. Adinez gain egin duen beste analizia da gizon eta emakumeen arteko ezberdintasunen azterketa. Hemen borobilonek irudikatzen duena da erretinaren zentroko zonaldea. Orduan ikusi duguna da gizonek bataz bestean emakumeek baino 5-10 mikrometrotako lodiera handiagoa dutela. Azkenean erretina lodiagoa dela gizonetan bataz bestean. Erretinaren lodierari buruzko datu horiek gaixotasunari aurre hartzeko aukera ematen dute. Aldaketa kognitiboak eta dementzia 3-4 urteko aurrerapenarekin aurre ikus ditzakegu. Orain OCT bat eginda, adibidez, paziente batek 3-4 urte barru kognitiboki okerrera egingo duen jakin dezakegu. Esan daiteke etorkizuna irakurtzen dugula neurri batean. Izan ere ikusmen sistema oso konektatuta dago kognizioarekin eta arazo kognitiboekin. Gure inguruari buruzko informazio gehiena gizakiok ikusmen sistemaren bidez jasotzen dugu. Eta uste dugu Parkinsonean ez ezik beste gaixotasun batzuetan ere oso baliagarria izan daitekeela erretina aztertzea. Beste OCT irudi mota bat ere aztertzen dute, angiografia OCT-a. Irudi hauetatik 2 biomarkatzaile lortu dituzte, hau da, gorputzak tratamendu bati edo gaixotasun bati ematen dion erantzuna zehazten duten 2 markatzaile biologiko. Zentratzen gara OCT-ko irudietatik, Parkinsoneko gaixotasuna diagnostikatzeko odolodi handiak eta odolodi txikiak. Hau da, adibidez, angio-OCT-ko irudi bat. Erdien ikusten duguna hause, zona beltza hau izango zen, deitzen dena faz, ero baskulaturarik gabeko zonaldea, eta, honen inguruan ikusten dugu, baskulatura ezberdina. Horren, irudiontatik abiatuta, 2 biomarkadore identifikatu ditugu. Ikusten dugu adibidez, pazienten faz are hori, eta hemen kontrol osasuntsu batena, eta ikusi dugu hori bataz bestez, pazientena askoz ere txikiagoa dela. Eta bestalde, baitere ikusi dugu, beste parametroa dena apur bat abstraktoagoa dela lakuneridadea, hori ere aztertu dugu hemengo zonalde horretan. Hemen ikusten dugu, hasian ikusi dugu irudia, eta gainezarrita fazaren segmentazioa. Gaur egun, Parkinsonaren gaixotasuna diagnostikatzea ez da erraza. Beraz, irudi horien bidez diagnostiko automatiko bat lortzeko gai badira, aurrera pausu handia izango da gaixotasunaren ikerketan.